Berrogeita urte, ez dira edonola zigaro. Hondarribia Arraun Elkarteak mende erdia bete du, oso era osasuntsuan gainera. Laguntasuna, kirola, elkartasuna, tristura eta poztasuna protagonista izango diren bidaiari hasiera emango diogu. Historio hau ordea, ez da 1969 urtean hasten, klubaren fundazioaren urtean. Jatorria, Hondarribiko izaera arrantzalean eta itsasoarekin duen loturan aurkitzen da. Hiriaren armarria erreparatu besterik ez dago honetaz ohartzeko. Historia estaltzen duen lanbroaren barnean, dokumentu eta testigantzen artean galduz, Hondarribian arraunak izandako bilakaera errepasatzera murgilduko gara. Mila 1945 urtean, traineruen estropada bat dokumentatzen da lehen aldiz. Urte horretatik aurrera eta 1969 urtera arte, Hondarribia Arraun Elkartearen fundazioaren urtea, San Pedro Arrantzaleen kofradia, udalaren kolaborazioarekin eta elkarte ezberdinen laguntzarekin tripulazioa osatzeko arduradunak izan dira. Pixkanaka kirol berri hori garatuz joan zen, eta 1969 urtean lehen aldiz kontxa antolatu zen. 2 urte beranduago, Hondarribiak Leon Berrotaran patroia zelarik, estropada horretan lehen garaipena eskuratu zuen. Arrakasta lortu arren, Hondarribiak soilik beste 4 aldiz parte hartu zuen 19. mendean zehar, eta 2 aldiz 20. mendeko lehen 2 hamarkadetan. 20. eta 30. hamarkadatik aurrera ordea, egoera aldatu zen. Hondarribian 3 kuadrilla, oso motelak ez dira, aukeratzeko arraunlariak mutila ederrak badira. Haietatikan ondo unituta etorri egingo balira, urte gutxiko borrukaientzat dirua eta bandera. Hondarribia 1, 2, baita 3 traineru izatera iritsi zen. Hiria Kontxako estropadan ordezkatzen zutenak. Portua, kali eta kosta, eta 3 jokatzen zuten. Bai, arrauniaz jende asko ibiltzen zen, Zertik, batela ziren batel txikiak, zertik, txibiroitera eta krabatera eta joaten zienak, deitzen, batel asko zen, eta jende ibiltzen zen abantian. 40. hamarkadan, lorpen eta garaipenez beteriko garaia hasten da. 1941 urtean Kontxa lortzen da Roman Agirre patroia zelarik. 1943 urtean Pedro Gonzalezekin Periko Kontxino bezala ezagunagoa den patroiarekin bandera lortu zen berriro. Gaur egun oraindik Hondarribian gogoratzen den garaipen bat. 43 bandera karri zunarek, Periko Kontxino. Eta arek ikasi zen hierik eta 9 urtetako hierik gara. Periko esan ziren, arroni ikasi martika, eta hierika albadimada 5 urtero zeiko. Hierika duk arriskue ikaragarria kotxaten barren itotzekoa. Frantzeko, bengo nola gaztelu, arramunago hortik, Frantzeko pladera travesada, marka, Periko Kontxinok. 44 urtean, Beñardo heldueien Hondarribiko patroia izatera pasa zen, eta 1947 eta 1948 urteetan 2 garaipen garrantzitsu lortu zituen Kontxan.
1948 Donostian estropadak ditugu bekusi, Hondarra bitarroek ditugu nagusi. Hemen etorri dira bandera eta guzi. La bandera de honor, mientras la muchedumbre prorrumpe en vítores y aplausos. Hondarribian traineru ontziolak ere egon dira. Olaziregi familiak 20 traineru inguru eraiki ditu entitate ezberdinentzat. 40ko hamarkadan abiatu zuten haien ibilbidea. Bueno, hasi ginen aita hasi zen. 1956 nintzun berak lehenbizikoa, Hondarribian. Kastillo nintzun. Plaza Armozko Kastillo. Eta horren ondotik, gero nintzuen, 1950 ez da bestia. Eta gero hirugarren izan duzen, 1978. Urrengo urrezko garaia, geldialdiko urte batzuen ostean, 60ko hamarkadan iritsi zen. Felix Urdanpileta, Ladislao de Bidania bezala ezaguna zena, Amuteko arraunaren bultzatzailea izan zen. Trainerilaketan garaiaiak etorri ziren, hemengo kaputxinotan bazegon fraile dinamiko bat, hemengo gazteriakin naizuna lan egin, eta orduan asmatu genuen kirola bezala, talde bezala, jartzea. Orduan hasi zen hemen bazen kaputxino bat, Amuten zegona, Ladislao, eta ura hasi zen zerbait atera bartzela trainera, eta arrauna fomentatu bartzela eta za, eta hola hasi zen pixkan. Lehenengo trainerilaken eta gero trainera. Horra Amutetik ate zuten traineril bat, onako Xalbortxo eta Inaxio eta kuadrilloik Amutetik, eta jogurren urtean ja trainera. Urrengo urteetan, patroia Tomas Iza izan zen, Amute auzokoa. Historiako garai ezberdinetan, klubaren historiarekin lotura izan duen pertsona bat. 64 ninunik kuadrilla bat, dena jende, ja gehiena jende berrilla, Pues amairutikan 8 bederatzi dena berriak. Amuteko herri joan, neu guztian jattake haiekin. Ezin erakutsi egikan, eta pixka bat jarri ziren, eta gero atere ginen ja, itxasora, traineruarekin. Gelditu nintzen, biharren, kontxan. Tripulazio horrekin, arraunlari pare berri batekin, eta Jose Angel Lujanbio patroia zelarik, 4 kontxa lortu ziren bata bestearen jarraian. Hasi genituen 4 kontxa, 65, 6, 7 eta 8. Hasi genituen, eta patroia Jose Angel Lujanbio, eta gaztiak, zarra bat zentare 54 urte izango zituen, guden 56, bazen gaztia 17 urtekin hasi zena, Ullurtazpi, Jose Manuel. Beti arraunen alde egon dueragut, estropadan alde, zerratikan. Irabazten zutenean, den baioten etzen nuan bezala banderak eta holoko hausikan, eta joaten ginen arbusto batzuk berdiek hartu, eta balkoien jartzen genituen horrela. Garaipen urte hauetan zehar, 1967 urtean, arraun erronka bat antolatu zen. Hondarribia, Kontxako irabazlea eta Pedreña Espainiako txapeldunaren artean. Lehen estropada Santoñan jokatu zen, eta bigarrena Hondarribian. Hondarribia erronkaren garailea izan zen. Año 65, gure Mixiko banderea zigunun urtia, eta orduan hemen Donostian jokatzen zuten hemen bertako trainerak. Etzien Pedreña eta Kaikutoik etzien etortzen, bertako trainerak, eta Pedreñak hasi zuen Campeonato de España, zuni hasi urti hartan. Guk kontxe genuen hasia, eta gero ez dakit nundikan armatu zuten,
desafio bat zeintzuten, eta hori, jokatu nun, eta horre kristone zitu izan duzun, bai hemen eta bai Santoñan ere, Santanderraldien. No te olvides que se calcula que más de 200.000 personas que hubo en el primer desafío, que fue con Pedreña aquí en Fuenterrabía, aquí, El monte Iguer no se veía ni árboles ni nada, todo era gente hasta arriba, todo. Y aquello trajo otra vez la salsa de lo que le hacía falta al remo, está clarísimo. Garaionak ziren arraunarentzat berriro, eta ondorioz, estropada eta desafioen kopuruak gora egin zuen. Hondarribia eta San Juanen arteko erronkak arreta berezia piztu zuen ere. Traineruak Pasaiako badiatik irten eta Kontxan amaitu zuten. Hondarribia erronkaren garaile izan zen. En su patrón Lujambio y en sus remeros Aguinagalde, Aguirre, Cincunegui, Echeveste, Garmendia, Goicochea, González, Echeverría, Iguíñez, Irazusta, Olaizola y Zarasola, alienta el mismo espíritu, aunque no se trate hoy de colocar la pesca a los primeros, sino conseguir el triunfo de la escarapela verde. Únicamente roto por las voces de mando de los organizadores. Al aumentar los verdes el ritmo de su ramada, llegando a 56 y 58 paradas por minuto, conseguirán una cierta ventaja. Obtenida por los verdes ha sido de 15 segundos en el tiempo total de 25 minutos 29 segundos. Hirurogeita bederatzian, Hondarribia Arraun Elkartearen sorrerarekin, ibilbide berri bat hasi zen. Hemendik aurrera, klubak hiriaren izena estropada eta txapelketa ezberdinetara eramango du. Gure trainerak indarra behar du. Dirun aldetik eta jendien aldetik eta indarra behar du. Eta orduan guk hemen lagun kuadrilla bat ginen. Ez genuen indarra hori jarraitzeko. Orduan, han osatu zen trainera klub bezala. Bueno, jende asko eginen izan. Sortu zen hori movimentu hori Bello, Bernedo, hor elkarrekin ginenekin bezaltzen behar dugu, soziade bat, elkarte bat, behar den bezalakoa. Kluba sortu ostean, 70ko hamarkada apala, baina eraberean ona izan zen. Ulacia del Bezo, de aquí entraron Eugenio el Duayen, entraron Valerdi, entraron los hermanos Goicocheas. Sí, una tripulación que anduvo bien. No ganamos bandera, pero anduvimos muy bien aquella tripulación. Y volvió otra vez de patrón Tomás Xixa. Tandik gara, pues, batzutan ondo, bestitan gaxixo, baina horre biligatu. Gero gazineuken bandera bat Marina de Cudello, Hondarribiarekin, eta bestia urte behinan Santoñan. Eta horiek nahi historia, biharrengo posto asko. Bestalde, postasunaren artean, zoritxarreko uneak ere bizi izan ziren. 1970 urteko entrenamendu batean, itsasoaren egoera zela eta, hainbat arraunlari uretara erori eta hoietako batek Jose Mari Sagartzazuk ez zuen lortu baga aserretuen artetik onik ateratzea. Trainerua barran, olatu batek buelta eman eta lagun bat itosi zaigun. Jose Mari Sagartzatu, Astigarragako baserrikoa, mutila. Hori pasatu zen, ez ziren mutilak preparatu joaten, ez igerikak aginte zer, eta gero, hori pasatu zen. Joan ziren
proibatara, eta egualdi txarra zelo, itxaso txarra zelo, ez dakiz zer, eta guri bakarrari pasatu zion hori. Besti salbatu ziren. Y así fue. Y aquello no se me va a olvidar nunca. Eta gero federazioak intzioten obligazi egeri jakitea ez, eta orduen zan duzuen, piztina jote ginen Miramarrera, eta gero txalupa bat etortzen gurekin, eta beldurtzen ziren jendeak, osea, horazto bat jotzen zunean, igual alkar hartzen zuten, etzen giro hona, arrauneko. Nola ez da izutu zango bat, gero baten nintzen, barkokin bat gaten bereke atzetik, zeika, etorri arte, barriz ere buelta itxeiten, berak itxera eta nik barkoa bat. Josetxo Garmendia, Santoñakoak, egin zuen omenaldi bat, mutil horrentzat, eta elkartu ziren 20 trainera. Eta etorri joan zen jendia toki guztitetik. Atera zantzian, atera zaukala 200.000 pesta gurasu hori emateko, Santoñan. Nik hau dut. Ordu nomana. Gordetan okan. Garai hartan, klubaren instalakuntzak mirentzun zeuden. Egungo Ama Guadalupekoa ikastetxeko etxebeetan. Bai, lokala bai, baina, ura etzen gaur egunean itxila egongo zen, narratoiak eta humedaderi esterik etzagon, baina, han zagon kluba urte askotan. Kantzet putzut artean, loia eta putzut eta arratoita zetzenan, zuharrik erio. Eta dutxak zer, mangera batekin garbitu eta tira, koño, bai. Eta gero geunik arreglatzen duen pixka bat, eta gero zu hartu zuen berriro. Orain elkartea haunditu inda, osatu inda lehen beko aldia, guain gehiago, guain ondoko pabelloia dena, bai sumatzen da asko aldatu da, eta karo guk, alde batetikan, bakoitza gu gure aldetikan, nineria eta beste kide guzia beudena, arraun egin dugun bezala, nik iruditzen zait, kiroletan zenbait emaitza lortu ditugunak, ezinbestekoa dela da eskerrak ematea. Baliabideak eskasak ziren. Eta horregatik, bazkideen kuotak, zaletuen borondatea, ostalaritzaren laguntza eta ekintza paraleloak finantziazioa lortzeko ezinbestekoak ziren. Klubako egiten genuen 60 plazan berbenak. Diru bizkat sortzeko kluberremoko. 1976 urtean, Hondarribian arraunerako lanean urte ugari eman ostean, Miguel Bernedok Hondarribia arraun elkarteko gidaritza hartu zuen presidente moduan. Bere alboan, Juan Mari Bello diruzain lanetan izan zuen. Miguel Bernedo ha hecho aquí en el Club de Remo, ha hecho, nadie sabe lo que ha hecho Miguel Bernedo. Se mató ordo pasado de una que men, angoiko magia. Miguel Bernedo, suar gehiago. Omen kluban sartu nintzela zaudela Juan Mari Bello eta Miguel Bernedo. Zila bi person buru kluban, ez? Delen junta diretiba bat ez egon zauden bile bakarrik. Eta oroitzen naiz bile zaudela omen buru belarri treniru bat atetzeko o dena ondo juteko. Oso zaila zan ordun, zatik medio gutxinakagun. Lehengo klua ikusi eta guaingo ikusi hau aldatu da pila bat. Ni uste beraiek egindako lan itxutxi hura, oain ikusten nahi dela kluan zelan onan dagoen egina. Zatik, uraie burrukatu zuten, ordun, eta ordun arraunen ibiltzen ziren, oain diretiban daude. Eta beraiek ikusi zuten, zema sufritzen zuten. Eta bai dela egia uraiek egin zuten lana. Ikaragarri esan zen, hau
egoteko ere bai. Guretzako beti depresi, ez, eta presi minon bat zeba gehiago ere bazen. Nik uste dut pertsona askorentzako, ez dakit, igual gehiagik izatea da, minon bigarren aita bat desela izan zen. Guretzako beti baseukan hitza egokiak, beti pertsona positiboa, oso kariñosua, beti, eta bueno, klubari markatu zion esateko forma bat, eta guk ni behintzat saiatu naiz beti Miguelen espiloan begiratzen, eta arek utzi zuen impronta horreri jarraipen bat ematen. Baina beti diru zain izan da klub hontan, eta Miguel Bernedorekin urte txarroiek eta urte onoiek horre gondie. Eta ni ustez, ipatzeko moduan, bai Miguel eta bai Juan Mari, izen direla buru jarri duten, izena jarri dutela atez-ate gauzak eskatzen, baina atzetik egon da jendia beraiekin laguntzen urteetan. Hondarribiko Arraun Elkartearen historian izan duen pertsonarik importantearen segurazki Juan Mari izan da. Beti bigarren atale batian, segunda fila, en la sombra, baina benetazko igual Arraun Elkartearen motorra urte guzti hauetan Juan Mari gehiago izan da. Eta beraieri esker ere lortu ditugu denak, lortu duguna, eta gaurko emaitzak eta gaurko instalazioak eta bai ere kirol munduan gaurko garaipenak lehendikan lan egina dira, eta nik uste dut esker honekoa dela bai edo bai beraiek egindako lana goraipatzea. Kluba abiatu zenetik, aulki mugikorra klubari ospe handia eman dion modalitate bata. 60ko hamarkadan ekin zitzaion arraunketa praktika berri honi Hondarribian, Erik Müller alemaniarra, Felix Urdanpileta eta Jose Arrizabalagari esker. Entonces, padre de Ladislao, Félix Urdanpilleta, capuchino, y solíamos ir a jugar a pelota ahí al frontón de los capuchinos y salió el tema de que, oye, hemos empezado, hay aquí unos botes de Banco Móvil, tal, y así empezó. Mi padre ha enredado siempre en muchos deportes, entre ellos el remo, le encantó la idea y así empezamos en Amute, en un chamizo que había allá, y con la ayuda de un alemán loco del Banco Móvil, un tal Müller, que compró alguna embarcación y ese fue el comienzo. José Arrizabalaga, ese hombre ha hecho mucho en Fuenterrabía, Lan izugarrik egin bat horrek izan. Zenbat ordu pasatu horrek hor gomidentxuk hortan jarritan zen bere gaitza guztiekin gero ere bai, eta hil hartena dituzuken hor bere Banco Móvilekin. Tuvimos muchísima suerte, en primer lugar, como he dicho, porque tuvimos un grandísimo entrenador. Me emociono al recordarle y hizo mucho, fue como un padre para nosotros. Entonces, José nos enseñó todo lo que es en el deporte. En esa generación, pues fuimos más de 12 remeros que tuvimos la oportunidad de competir a nivel internacional y a un nivel muy importante en el club, ya que se trajeron, en aquellas fechas se trajeron numerosísimas medallas y la verdad es que tengo un muy buen recuerdo de aquella fecha. Banco Móvilek asko lagundu dio trinierari, Banco Móvilik gabe hemen uste dut trinera urteo mordoska batian ez zelateko. Laurogeita hamarrean, Jose Arrizabalaga zen olimpiko remo de Banco Móvilko entrenadoria, ez? Eta niri beti izaten zian, edozein ere mutilek irabazkuzio zuri korrika eta ez dakizer eta raunia eta hori eta bat egunero aizen jatak niri botzen erpegira. Eta orduan nire laguna Agustin Aginagalde esan nion, ergometi joan behar dugu eta egiza izera, okemaki dute iruile bete entrenatzen eta zer. Eta hola joan ginen, proeitera eta bera puskatu zuen barka guziak. Eta selezionatu zatu zen Agustin. Banco Móvilen hasi nintzen gero, limixi fijonta jo, Banco Móvilen Jose Arrizabalagekin. Eta hortik, intzen unitu, klun bi arraun taldeko zera, Banco Móvil eta fijo. Horaz izen. Eta egite genu gero zortzikoa, laukoa, mobilen, trinerila, dena orduan hasi zen bat egiten. Nik uste dut guginela lehenengoak, bai, 1980an, Kontxi Aristondokin, poto, eta bileken artean atera genuen doble eskul bat. Gogorra izan zen urte, baina hain ilusioa eta hain goguak egiteko, eta hain polita da Arrauna, que, bueno, superaba todo.
etortzen ziren ja fetxak Espainiako txapelketako, ez? Eta 4 egun horrela aurrera, joaten nintzen oinez Guadalupera. Eta sartzen nintzen kapilan, eta esaten nion ama Berginari, Guadalupe, como gane la medalla de oro, te la traigo y te la dedico. Eta bueno, pues handira, ez dakit 2 3, eta jartzen du gainera nera izena, eta handire. Lo que prometido es deuda. Arraun modalitate horretan, Patxi Goikoetxea eta Juan Mari Altuna munduko txapeldunak izan ziren. Eta Altuna, Bartzelonako 92ko Joko Olimpikoetan parte hartzera iritsi zen beste gauza batzuen artean. Coincide la efemérides, ¿no? Con 18 años tuve la oportunidad de ser campeón del mundo en Bled, Yugoslavia, allí con un entrenamiento nuevísimo, después de los resultados del famoso atleta Lars Viren, sí, con el entonces seleccionador español que era Thor Nielsen, que nos ayudó muchísimo a entender esas nuevas formas del entrenamiento aeróbico, y con ello pudimos dar un resultado de excelencia y brillante y ganamos el Campeonato del Mundo en Bled. 1984 arte, 12 urtetan selekzioan egondu naizela. Uste dut, 7 munduko txapelketatan parte hartu dut, munduko txapelketa unibertsitario batian eta olimpiada batian, eta emaitza honena, lehen patxik aipatu du, 83 urte onena izan duzela, eta ni urte hortan laukoan hiru zebilanokin, laukoan Alemanian Duisburgen munduko txapelduna gelditu nintzen, eta egia esan oroitzapen oso onak ditut. Han ere gero Euskadiko selekzioekin 8koan joan ginen handik urte batzutara, eta beste ondarbitar batekin, Laxarola Ziregire 8koan zijoan, eta lortu genuen irabaztea. Nire adinakoak Ketxus Ponce, Andoni Laskoaga, Edorta Kanpandegi, hori denak selekzioen debila dire. Gaur egunean ez dut dudarik, bai direla mutilak, maila horreietakoak eta selekzioen ibiltzeko kapaz izango zirena. Aulkimugikorra ikusten dut oso ondo, zatik klub hau, azkenean da klub handi bat, gainera ikusten da kanteran ditugun kirolari asko direla, eta hainbeste jendia mugitzea hemendik Sevillara, Bañolasera, baita ere Frantzian dauden regata batzutara da lan handia, eta lortzen dute, eta urtero ikusten da pixkat hobetzera joaten dela, eta ikusi dugu, hemen duela Txizu, Patxi, izan dira munduko txapeldunak, hemen da gate beraien botea, eta ez da asko hitz egiten beraietaz, baina bai da mundu oso interesgarria. Ados neonez, aulkimugikorrai bere denbora eman behar geniola, gaina ikusiz gazte mailetan horren beste ordu sartzeitugun modalitate bat dela, eta horri jarraipena emanez, egia da orokorren aulkimugikorrak ez duela horren beste arrakasta traineruak izaten nahi duen bezala, baina saiatu behar dugu indikan hori bizik mantentzen, eta gure aldetikan daun guztia ingo dugu horrei bere garrantzia emateko eta aurrera jarraitzeko. Ziaboga eman eta traineruaren gaia berreskuratuz, hurrengo urteetan kirola garatu eta hobetuz joan zen, bai materialetan zein entrenamendu metodoetan. Gu denak ibiltzen ginen
egurrak inen kabalete batzuk egin, eta benga, abala, atea ranplatik eta benga, berroi paladatan, berroita bi paladatan ez, berotu ez ezer aurrenok urtetan gero ja, pixka bat jakin ja. Eta gero ja, laro egian toitan ondo bile ginen, kontxan hirugarren inugun. 80ko hamarkadan klubak eskifei onak izan zituen, baita bere gora beherak ere. Arrobilana eta klubaren egitura mantentzea zen beraien helburu nagusia. Bueno, ni orduan gaztian nintzen timonel bezala ibiltzen ginen, gero pixat banko mogilan ere bai, baina orduan Hondarribiak año 80-81 da talde ondila zuen. Oso talde ondila Tomas Isa zen patroi, eta orduan esan bezala Neana Eugenio, Alberto Valerdi, Patxi Goikoetxea, Larretxea, Bruno, Agustin, Aginagalde, talde guzti hori, Jose Luis Goikoetxea, eta bi urte oso onak zituzten. Eta gero etorri zen ja krisi txiki bat edo, 82-83, eta nik gero uste dut urte txarrenak esan ziela 84-85. Baina nik gogoratzen naiz, azkeneko aldia trainera Hondarribiak etzun atera, 85 izan du zen. Eudile hindu ordu eskerosti, baina orduan etzen ez trainera atera, baina eske etzen jenderik 8 bat osatzeko ere orduan. Ekaitza baten ostean beti dator barealdia, eta 80ko hamarkadan klubak emaitza onak izan zituen. Hemen Hondarribiarrak, Jose Marrizabalaga patroia, eta mutil guztiak hor lanean. Hor ditugu launtziak, eta Hondarribiarrak gaurko honetan dotore aritu dira. Eta gero, pixkanak gorazi ginen, oso talde politia genuen, beti hor egoten ginen, kontxan klasifikatu eta horrez jotandan. Mila 1985 urtean, urrats garrantzitsu bat eman zen, eta klubak egun puntalean dauzkan instalakuntzetan finkatu zen. Juan Mari Salas izan zen arkitektoa. Entonces vamos a empezar por el sótano. Se preparó el sótano, hizo el muro lateral, se levantó el sótano, se terminó y con gente de aquí ayudaron y tal. Haure hemen ibili ginen iten ere, bai, guk. Uekotan, lan nian uekotan eta geunik iten unazpilan laundu dutxak eta denak guk prestatu nion. Agustin Gebalarreta bera zen igeltzerua eta laguntzen ibili ginen. Se preparó lo de las duchas. Ya se hizo un vestuario, empezó ya a funcionar. Ya se metió en las embarcaciones y se hizo un foso para aprender a remar. Baina ya, joder, ya hotela bat hori. Hotel de 5 estrellas gainera hori, joder. 80ko hamarkadan klubak emaitza onak izan zituen. Josemi Helduaien, egungo klubeko presidentea dena, ama Guadalupekoako arraunlaria zen garaian. Nik ezautu nituen hor jo neola, 85 da urte honak intzituen, Josemi eta hauek arraunen zaudela. Oso ekipo hona zeken, oso burrukalari zian baita. Segurazki gure kintako kuadrilantzako politaren izango zen 85ko kontxako bigarren igandia. Han balizan azkena ginean, aurrena hartu genuen San Pedro Zan, ua pasa genuen, gero Donibaneko, eta gero hori joan altura jarri ginean, ez? Eta azkenen 4 segunduta gehatu ginean. Horren pixka sorpresa bezala izan zen, oso estropa hona egin genuen, eta goratzen ez, urte asko eta gero, emaki zituen Hondarribian etzarainenoko recibimientorik eta egiten, eta egun aretan Borja Jauregi zen alkate, eta bere eskuz antolatu zen olako recibimiento batu daletxian, eta geroko fradilan, eta nik uste dut izan zela un cambio de tercio bezala, egun oso berezia, eta guretzako bentsat, rekuerdo hori politena, segurazki egun aretakoa da. 2000 urtean, Josemi Helduaien Miguel Bernedoren zuzendaritzan sartu zen, eta 2002 urtean, Hondarribia Arraun Elkarteko presidentea izatera pasa zen. Urte garrantzitsua klubaren historian. Nik oso argi neukan, urte gehiek emakizula Hondarribiak buru-buruen egon gabe. Eta Hondarribian baizela arraunlaria, baizela jendea, baizela afizioa, jendeak asko lan asko ikintzula, asko entrenatzen zela, baina zerbait falta mazegola guk ez salto hori ez emateko. Eta hasi ginen aztertzen posibilitate desberdinak, eta azkenean Mikel Orbañanosekin topatu ginen, eta nik uste dut hori horra asmatu ginen nula. Egia da gauza asko erakusteko intentziokin etorren itzala, baina Hondarribi bertan gauza asko ikasi ditut nik ez.
eta guzti hori bat eginez, baitzek ja lortu gendula laniteko estilo bat, eta horrek eman dizkigula azken urtetako emaitza honek. Orbañanosen irudia ezinbestekoa izan zen. Pixkanaka lan egiteko estilo bat sortu zen. Gaur egun oraindik mantendu eta diharduena. Ni ustez lehenengo unetik batez ez asmatuzu pertsona de moduan. Osake urbila, xumia, langilea eta batez ere ambizioa sartzen dizuna. Beti hitz honekin? 2002, Mikel sartu zen kluan, Carrillo ja esan zuen ez zuela segituko eta 8 urte egin uste bekin debutatzekoakin eta azkenen pixka-pixkanaka Mikelek asko lagundu zian, aurren urtean. Beran zakan gauzakin ikasten, nire gauzakin pixkanaka junginen nibele bat hartzen. Zaila zen, bai kumplitu behar duzu gauz batzuk, ligan sartu baginean, Euskaldun ligan sartu baginean, kontxan ere bai, eta azkenen presioa jartzen duzu. Nire uste sartu ginean bitan, eta ja handik aurrera junginean pixka-pixkanaka gauza pasok egiten, ez gara ibili presaka inoiz, gauzak ondo egiten, saiatu alden eta ondo iristen, eta demostratu dugula beti iritsi garela. 2003 urten ja aurreko urte horrei pixka forma gehiago ematen junginean, nire 2 hiloben etorrerari izan zen, Asier eta Gorka Puerta zena. Egin dituen eliminatoriaiek Pasaian, ligan sartzeko. Sartu ginen AZT handi hori izan behar zenari. Ez genekin nola izango zen, nola ingo zuten, ze gertatuko zen, baina inbar zen probatu. Eta lortu genuen, eta hortik aurrera uda disfrutatu genuen. Egon ginean bigarren tandan urte guztia, eta irabazi genuen lehenengo bandera AZT, goratzen naiz, Ogroben. Zan Gipuzkoako lehen kluba bandera puntuagarri bat irabaztezuna. Gutzako hori izan zen kriston animua, eta oso oroitzapen honak egun hartakoa bai. Urte oso hona izan zen, AZT-ko lehenengo bandera lortu gendun, eta Kontxako estropada oso honak inez gaina. 2003 lehenengo igandeko estropada oso hona izan zen, eta horren markatu zuen ja pixkat gure arraun egiteko era bat eta estilo bat. Eta iruditzei hori izan dela geho ja azken urte hauetan lortu ditugun emaitzan hasiera bat. Eta 2004 horitzen naiz hasi ginela estropa jokatzen eta bigarren, hirugarren, aurrenak. Ja ikusten dugun ginela ekipo bat estropako jokatzeko modun, ja tanda honorreko ekipo bat. Joseba Munarriz, Hondarribiako patroia, Hondarribiak irabazi du. 2004 urtean lekeition irabazi genduen Euskadiko txapelketa baita, oso estropada inez. Gaur egunen oaindikan, bideo nik usteko estropadak dira, oso politak. Eta 2005-en, iruditzen zaitu ja izan zala, kontutan hartzeko traineru bat izan ginela. Minutuan lanean dira jadanik Hondarribiarrak, eta Andera zintzen Hondarribiarrak, garaile gaur, poiro! Eta horrela, generazio honen lehen arrakastak iristen hasi ziren. Lanak, esfortzuak eta konstantziak fruituak eman zituzten, eta 2005ean, urte askoren ostean, Kontxako bandera etxera ekartzea lortu zen berriro. 2005ean kriston tsunamila edo itxaso etorri zen, aldaketa kristona, tanda batetik bestea. Fuimos ahí y la verdad que nos salió una regata de ensueño. Una vez que la vuelves a ver y dices, ostras, pues ahí andar en aquellas olas y sacar la rentabilidad que sacamos, recuperando a aquellos dos grandes equipos el tiempo, pues fue espectacular. Eta 40 urte berandugo Kontxak karri genuen. Eta ni zeinek esan behar zidan, Kontxa txuri bat o berri horietako bat karriko genuen leitxea eta bira, azkenean. Hainbeste urte eta gero, zenbat jende negarrez, izan zen izugarria. Eta bizitzen lehen kontatzen zigutena, Irunera juten ziela, gero Hondarribira, eta hasi ginean pausuz ikusten. Nola disfrutatzen zuten lehengo garaikoak, eta guk ja iritsi girela hori bai disfrutatzea ere bai.
Kontxa irabaztea sekulako postasuna ekarri zuen arlo guztietara. Ama Guadalupekoak olatua hartu eta hurrengo urtean lehen TKE Liga lortu zuen. Gazteon batzuk nahi zutela traineru horretara iritsi. Ilusioa sakatela gurekin ibiltzea. Imano Gortemendia horitzen naiz, Elias Kerejeta, Beñatezo ere bai. Harren ilusioakin eta gure etortzen ginela Kontxa irabazita, sortu zen zerbait ontzio ni nivela handi bat sakala. Nivela handi bat sakala berriz demostratzeko. Éramos un equipo 18-19 y montaba aquí montara, pues se ganaban banderas. Botia beste saltu bat eman zuen eta azkenen ikusi izan uda guztiei oso ondo ibili ginela. Hor dira, txapeldun, Hondarribiarrak. Urte hauetan zehar, emakumezkoen arraunlari talde batek eta klubak berak emakumezkoen traineru bat ateratzeko aurrera pausoa eman zuten. El club apostaba por el remo femenino desde siempre. Yo entrenaba a chicas hace 30 años. Gu saiatu ginen hasieratik traineruari aurrera botzen, arraunan eskena beti izan dugu banko mobilan da. Baina banko fijoan, salto hori iritsi zenean, hor egon ginen lehen gurtiak. Hori izan zen 2005an. Gure ametsa zen edo guk trainera atera nahi genuen. Eta pixka bat elkarteara aipatu genion, udaletxean aipatu genuen, mugitzen hasi ginen eta atera genuen Txingudiko trainera eta 2005an. Se montó la trainera, se hizo la primera bandera del Txingudi. Txingudiko bandera, ordan antolatzen ziren hemen Txingudiko jaiak ero Irun Hendaia eta Hondarribien artean, eta antolatu genuen lehenengo traineroen esken estropada, hemen antolatuta dago. Gero hasi ziren Euskadiko txapelketa eta kontxa eta hauek. Eta orduan Messengerra edo modan zegoen, eta hasi ginen lekeitioko batzuk indizketan zer, animatuko zeinateke traineru bat osatzera, eta izuntzak osatu zuen traineru bat. Gauza bera, hori Ogetaia Zumaiko neskekin, hasi ginen izketan zer, ateko duzute trainera bat, eta gero elkarteak hitz egin zuten, eta lortu genuen hemen Txingudiko bandera ospatzea 2005an, eta atera ginen 4 traineru. Hondarribikoak, Urola Kosta izan zen bestia, Izuntza, eta azken momentuan animatu ziren Galiziko batzuk. Ikusi zuten hemen mugimendua hasia zela eta Cabo da Cruz ere etorri zen. Amaia ondeando, la tercera y termina Chiruni que acaba de ganar el bote de casa. La bandera ha sido entregada por Eta urte hartan ja 2008an Kontxa jokatu genuen, lehenengo aldiz. Gogoan dut, rampan jende pila zegoela. Gainera itxas oso txarra atera zen egun hortan. Aquella primera Concha famosa del 2008, con aquel temporal en la clasificatoria, yo tenía 3 hijas dentro de la trainera, con lo cual la preocupación no solo era por el tema deportivo, sino por lo que podía pasar. Aurrera egin genuen, eta egia esan urte hortako argazkiak dira oso ikusgarriak. Lehenengo gauza behar duguna da emakumeak animatzea, kopurua handitzea, herriko neskak animatzeko, herriko neskak traineruan sartzeko. Bertako neska asko esatea Hondarribiko traineran, eta horretarako zure eski urtia behar ditugu, porque Hondarribian igual arrauna neskak ez dut ikusten goendikan kirol bat, igual beste saskibaloia eta beste kirol batzuk gehiago dituzte, baina pixkanaka etorriko dira eta nik uste dut mutilekin lortu duguna neskekin lortuko dugula. Aurrera egin eta pixkanaka hazten jarraitu zuen. Beti ere, garaipenera eraman zuen filosofia mantendu.
Hondarribiak! Epaiek esango digute, baina Hondarribiak irabazi duela esango nuke. 2007tik aurrera, emaitzak ez ziren aurreko urteetako emaitzak bezain onak izan. Baina taldeko zutabeei eutsi eta burua hotz mantendu zuten. Berriz egiten duzu grupo bat, beste generazio bat nahi duzula eginez. Horrek eman zigun baitare jakitia, momentu txarretan ezautzea talde bat nolakoa dan, eta ez gendun inungo momentu burua galdu, pazientzia izan gendun, eta gero horren ondorioa izan da, gero aurreko urteko sonak izan ziala. Y el 2011 la verdad que no parecía como que íbamos a empezar otra vez pues todavía más abajo para volver a coger impulso, pero bueno, pues nos habíamos quedado 6 o 7 que ya llevábamos bastantes años. Sortu zen beste generazio berri bat, Manes Alda, Julen Castellón, hori denak pasatu ziren lehenengo taldera, eta hor berriro ere beste bultzada bat lortu genuen. Ilusioakin etorri ziren beraiek ere bai, beste bultzaka bat etorri ziren behitikan. Paperaren gainean bazirudien berez taldea etzela hain kompetitiboa izango eta nahiko beltz ikusten genuen, gure egoera. Baina, nik uste dut hori izan zela sekretutako bat ere bai, era berean. Ze horrek eman zigun aukera esfortzatzeko, saiatzeko, barruan genuen guztia atera izateko, esateko bira, hau izango gera eta iritsiko garen lekura, baina saiatuko gera alik eta beren egiten. Eta gure honena ematen. Arrobilei lana emanez, irutzi egun, ilusio berezi bat jarri genituen urte horrei, eta ustez lortuko ez genituen emaitzak, lortu genituen. 2012an, klubeko historian lehen aldiz, Espainiako txapelketa irabazi zen. Lehenengo kanpeonato Espainia klub hontakoz. Castron, txasoa bazen, Euraldi txarra eta Kaikuri. La superkaikura, la invencible irabazi genien kanpeonato Espainia hartan. Txapelketa Hondarribirentzat da! Urrea Hondarribirentzat! Azken urteetan, era berezian gogoratzen den garaipen bat badago. Hain zuzen ere, 2013ko irailaren 8an Kontxan lortutako garaipena da hori. Kontxarekin etorri zen pixkat, urte horren kulminazioa, izan zen pixkat, gailurrera iristia bezala. Eta itxigin Kontxako bandera hortara lehenengoan den Kriston estropada, eta bigarren ere bai ginen 3 segundotan, eta Kriston burruka, Kriston buelta. Illa 8. Guinen udaletxera eta salto ginenean kale nagusin jendea ura esan zen ikaragarria. June, gaina salto ginean denak filan, bat beste atzetik zatitzen salto grupuan eta jolin. Baina momentura bizi nuguna guk esan zen posa, betiko geldituko zaitu buruan eta bai bihotzean ura bizitakoa egun hartan ze pasatu zen. Azkenoko aldi jarten irabazi zutenean, egin 8an. Ze fiesta, ze fiesta, zertzen ura, dena bat. Garaipena aztezin honek, ama Guadalupekoa indar berritu eta bide berdinetik jarraitzera bultzatu zuen. Guazen Gari! Guazen Ande! Seguilo! Guazen Inigo! Guazen Oset! Guazen Txalo! Banan.
Guazen ene! Bana. Guazen ekaiz! Guazen Xabi! Hauek gozatzen ari dira. Badaki ofizioa, honek. Guazen Asier! Guazen Julen! Arrade! Zaionei! Hondarribiak bandera eta lidertza! Urrengo urteak 2014 eta 2015 urte ikaragarriak izan ziren. Ligan erakutsi genuen maila oso altu izan zela eta ikuste zen estropadetan. Horrek egiten zuen gure arteko lehia eta arraunlarien arteko lehia haunditzea. Ni barruan noanean irabazi behar da bai edo bai, bestela aukera galtzen joatezera eta... En ese momento no valoras lo que cuesta pues eso, ir a una regata y ganar, ir a otra regata y ganar, cambiar de gente y ganar. Luego cuando estás ahí, sexto, séptimo, octavo, esto, dices, cago en Dios, ¿por qué hay que hacer pagar si somos los mismos? Rekorra asko egin urte hartan bai, urten naiz. Eta izatu garre bai rekorra. Nibela ontzila eta bai gu bera jarri ginen meta bat eta horretak junean. Zautzen hasi genuen, lehenengo aldiz, askotan beti nahi irabazi nahi hortan, nik adibidez 7 aldiz bigarren inindan nengoen eta beti hor geneukan, Hondarribia Zarautz irabazi ez, eta lortu genuen ligarekin ara, aldi berean. Begira olatua. Aldapa. Hor, bera, aurre egia, olatua. Oazen mama Guadalupeko antzina. Gainean oraindik. Hondarribia hor da! Begira. Maxutasunez gaur hemen Zarautze! Begira. Bai, Hondarribia! Lehen aldiz lortu du! Hondarribiak hemen garaipena Zarautzen! Zorionak Hondarribia! Argi dago klubak osasun ona duela, eta horren erakuslea da 2018ko uda zoragarria izan zela. Uste azeteko urte hoben izan da, politena, gogorrena eta dena, baina gordetzeko moduko urtia. Urte horietako bat non gauza asko zaizkizun ateratzen, baina beste asko bai. Eta ateratzen zaizkizuna balen gurtian izan ziren, igual ez ziren horren beste izan, baina atera ziren egunetan, atera ziren oso ongi. Eta egia esan oso polita izan zen urteko uda. Udara bikain baten emaitzak borobiltzeko, irailean Ama Guadalupekoak maisuki borrokatutako Kontxako bandera irabazi zuen. Ikusteko moduko ikusgarria, ikusgarria. Baina jakin behar dugu Kontxa
pasa dela, baina segundu ordi batean irabazi genula, eta segundu ordi batean oso azkarra da, eta genuen bigarren izan. Eta hori buruan izan da, ondo disfrutatu genuen. ¡Aún estamos! ¡Sube! ¡Sube! ¡Atrás! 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 ¡Pasa! ¡Pasa! ¡Sigue! ¡Sigue! ¡Largo sigue! Orokorrean, urrezko 2 hamarkada, non faktore eta pertsona ezberdinak funtsezkoak izan diren. Josemi Helduaienen presidentzia eta bere taldea ezinbestekoak izan dira proiektuaren oinarriak ezarri eta garatzeko. Igual arraunlarien artean gauza asko poretxo emate ditugula, onartuak ditugula, horrela izan behar direla, baina azkenean bere eta talde guztiaren, direktiba talde guztiaren emaitza da, eta nik uste dut asko eskertzeko dugula zen munduko erraztasun guztia ditugu, ez zaigu inoiz ezer falta izan, laguntza behar duzurian beti ere bai hor egon izan da. Berak ekarri zuen beste ilusio bat, berak ekarri zuen indar berriak, eta berak ekarri zituen jendia jakin izan zula bultzatzen, eta berak ekarri zuen Mikel. Gero gora ipatuko nuke, laun bezalare iruditzen eta azkenen kriston hartu eman egin deula, eta alde horretatik betirako gehatuko ian relazioitakoa. Beraien lana ezinbestekoa da, eta oso ondo ari dire kudeatzen azken urte hauetan Arraun Elkartea eta horren emaitza guretako emaitzak. Jende guzti hori da azkenean kluba aurrera aterarazten duena. Gu bali dugu aukera, traineru aurretara ateratzeko da azkenean pertsona horiek guratzean daudelako. Eta guk irabazten bali badugu handera bada pertsona horiek beraien lan ere egin dutelako, eta saiatzen direlako lan hortan, eta hori da zerbait, inoiz ez garen izango eskertzeko gai daukan benetako merituagatik. Proiektuaren beste oinarrietako bat Mikel Orbañanos izan da. Bere ekarpena ezinbestekoa izan da kluba hobetu eta hazten laguntzeko. Hasieratik konturatu nintzen oso mutil serioa zela, hitz gutxi gua, baina lan askuteko pertsona, eta esaten den bezala el traje perfecto ondarra egintzako. Lan handia egin du, etorri zenetik, eta dena lortu modu oso natural eta simple baten egitea. Ez da bat ere simplea berak egiten duen lana. Behintzat bera da zentzu hortan guri dena eman diguna, eta gure bateko apostatu duena. Orduan, hori, gure Arrauneko gure egita bezala. Netzako dagoen entrenatzaile ikonena da, gero evoluzionatu du baita. Berekin eta Hondarritikan bilek garenak talde bat garelako, familia bat garelako. Joseba Amunarriz patroiaren ekarpenak arraunlari bakoitzaren onena ateratzen lagundu du. Bera, klubeko puzlea behar bezala osatzeko ezinbesteko pieza bat izan da. Gainera, TKE ligaren barnean estropada gehien jokatu duen patroia da. Gure barruan daukaguna ateratzen badakiena, ondo ezagutzen gaitu, badaki taldeak zer behar duen, badaki nola motibatu behar gaituen, eta horregatik gure patroia. Egia da, bera jartzen duen ilusioa eta gogo guztia gero traineroan nabaritzen dugula, eta plus guretzako inbesteko esfortzua eta sakrifizio egitea. Josebak txikitatikan
arrauna barrundamaki eta hori igerri du lehenengo momentutik. Urte pasahala behare esperientzia asko hartzen junda, arraunarik ja erreferente badute, Joseba, eta aldortatik guzti horren indarrakin iritze zait, Hondarribiak izan duen patroiek handienetako bat dela, Joseba. Oso patroia handia historiako pasako den patroia eta pertsona netzako. Zaletuen faktoreari esker, Ama Guadalupekoa den bezalakoa da. Portu auzoan egiten diren harrerak oso jendetsuak dira. Gainera, Hondarribian egiten diren estropadetan, naiz kanpokoetan, afizioak dena ematen du Ama Guadalupekoa trainerua babesteko. Zentzurtan dirutzen zait afizio oso ona daukagula. Eta hori, azkenean, esku bakarrikan baizik eta kanpotik ere ikusten dela. Eta beste afizio askontzako Hondarribikoa ere dugarria dela. Arraunetaz gehiago hitz egiten da herrin, gaztek entzun gehiago egiten dute, astebukarak iristea eta ongi etorri horiek gaude, beraiek ondo pasatzue, eta aldortatik arraun giro hori biziala herrin, eta azkenen horrek emateula arraun elkarten horren beste arraunari biltzeko emaitza. Tortzen direnien eta korrekalez joateko Amona Xardenak lehen esan ketut gauz bera eta graziek gure arraunlariek eri joaten gara korrekalez, xaltoka dena beste lez ginen joango eta posiko. Eta bai sentitzen dela gauz hori, etxeko jendia eta ikusi espigoi hori beteta. Para mí siempre vale la pena el trabajo que hacemos, digamos, en la planta de abajo, con el banco móvil y con la chavalería, siempre vale la pena, pero cuando ves regatas así y ves chavales que hace no tantos años han estado contigo, todavía te da ese plus de, digamos, de ánimo, de ganas y decir, estamos haciendo las cosas bastante bien. Ilusio baldin bada herrian, eta nik uste dut Hondarribian ilusio bai dela arraunarekiko, lan egin da, nik uste dut etorkizuna ona daukala Hondarribia Arraun Elkartea. Ez dakigu nolakoa izango den etorkizuna, baina oso argi dugu nondik atozen eta non gauden. Asko dira, Hondarribia Arraun Elkartean kluba aurrera eramateko lan egin duten eta lan egiten duten pertsonak. Gaur egungo garaietara egokitu den elkartea da. Bere lan egiteko estiloa eraiki duena, beti ere esentzia eta arraunarekiko pasioa mantenduz. Hondarribia eta itsasoaren arteko loturak bizirik irauten du oraindik.
osagai guzti hauekin, orainaldiaz goza dezagun. Mila sortzireunetan, 91 Leon Berrotaranek kuadrillaren betian, Mexikoa kontxan, bandera Donostian, hemen antziko ez da, historia guztian, geroztik nere guk bandera, ugari nerean hemendik, guazen Maria Berdera, guazen lagunduko dizunik, bata bida beti, arraunlari eta konpainia, ama Guadalupekoa eta gure Hondarribia. Bata bida beti, portua kalea eta mendia, txolbihotz bihotzeko.